egungo egoera sozioekonomikoa dela eta ez ara azkarregia izan behar, laster etorriko den aldaketa teknologikoa aurre ikusteko. Albisteek krisiaz ohartarazten gaituzte, baina lan merkatuan sartuko garen pertsonentzat erronkak eta aukerak dira. Gure belaunaldiak premiaz aurre egin behar dituen erronkak. Utzi aitzakiak alde batera, 4.0 industria lanari ekin diezaiogu. Agian etorkizuna dirudi, baina gure oraina da, horixe eskatuko dizute, edo hori beharko duzu, zeure proiektuari ekin nahi badiozu. Providerrek bizitza aldatu aldizu, nireak aldatu zuen. Vertex izeneko 3D inprimaketako proiektu batekin aurreko edizioa irabazi nuen. Ekintzailetza gelan hasi nintzen eta Bikeko taldeari esker aurrera jarraitzen dut. Lehenengo fasean, 4.0 industriaren orainaldia eta etorkizuna diren teknologia desberdinak zabalduko ditugu. Zure gaitasunak garatzen badituzu, asko irabazia duzu. Fabrikazio gehigarria eta 3D inprimaketa, dronak, errealitate virtuala eta areagotua, automatizazioa, adimen artifiziala eta elkarlaneko robotika. Erronka zaila zirudien. Fabrika adimendunarekin lotutako proiektuak aurkeztea, 4.0 industria. Baina lortu duzue. Bizkaiko 17 ikastetxetako 125 ikaslek parte hartu duzue. Pilak jarri dituzue eta 11 proiektu aurkeztu dizkiguzue. Errealitate virtuala, blockchain, 3D inprimaketa. Mentorizazio baten ondoren zuen ideiak eta proiektuak lurreratzen lagundu dizuegu. Teknologia mailan eta batez ere negozio mailan. Azken finean, merkatuak agintzen du eta berak erabakitzen du zuen proiektua bideragarria den ala ez? Garrantzitsua da errealitateak lehenbailen zure lekuan jartzea. Proiektu batzuk bidean geratu dira bai, beste batzuk heldu eta indartuak aurrera egin dute. Epaimahai baten aurrean defendatu dituzue eta zeintzuk diren 2 proiektu irabazle jakitea besterik ez da falta. Saria hurrengo hau izango da. 1.000 euroko diru laguntza proiektua garatzeko. 6 hilabeteko egonaldia ekintzailetza gelan eta Bik Bizkaiako lantaldearen aholkularitza. Bikeko instalazioetara sarbidea eskaintzen dizugu, baita hone bakoitzean behar duzuena ere. Aholkularitza teknikoan laguntza behar baduzu, behar den pertsonarekin bilera bat antolatzen dizugu, eta beste enpresa batekin harremanetan jarri behar bazara, kontaktuan jartzen zaitugu. Bikeko taldea prest dago zuri laguntzeko. Zer egin dezakegu zuri laguntzeko? Eta azkenik, garaikurra. Aurten ez baduzu parte hartu edo proiektu bat baduzu buruan eta garatu nahi baduzu, gogoratu Providerren 4. edizioa abian dela. Zuen zain gaude. Lau 4.0 industria eta guk nola ekin diogun erakutsi dizuegu. Zuk ere ekin dezakezu. Talentua daukazue, baliabideak dituzue, zuen momentua da.